Kontakizuna hau minaritzat hartu hori da. Historioa hau pasatu da gaur egun. Abenduaren hasieran, Legazpi, Euskal Herriko beste zenbat tokitan bezala, Nicolás de Unamuno Omenez erronda ospatzen da, urte mugaren estutasuna irabaziz. Legazpiko erronda, jantzi deitura, badirobi arrasatetik ekarriak direla, kanta epatzek diren bezala. Orain, lehen hezkuntzako eta bigarren mailako haurrek bere omenez eta ohitura den bezala abestuko dute. Hauei laguntzeko ikastarako eskusen eta testu joleak ditugu hemen. Eta eskerrak ematen dizkizuegu bere laguntza. Eta baita ere ez du etortzeagatik. Guztioi, mila esker.
Gracias.